Bueno, atxalde ondan hoi. Gaur, ez da bidetxoa dauko ba hemen itiko. Hau, segurazki ez ezautuko ingurune hau. Gaur etorri gea, Larunbe herria. Eta hemen gau, San Vicente Eliza da. Hola esan da igual ez ezautuko. Kokatze aldea esan hoi, Gaztelu dala eta atzekoa Txurregi. Irurtzunen inguru bidan, Ergako Trinitatea edo, puntia da. Eta da Larunbe herrizia, San Vicente Elizaki. Zergatik etorri gan honea, bida. Abitu Elizan ondotik eta hementxe pista ontantxa abitzen eta hemendik gora jungoa, bale? Zergatik dan, azken olintzatik indan ezagune herrizkau. Bida, oindala 2-3 aste, egunkaritan da telebistan berri bat atea zen. Larunbe herrin daun hor gainen gatzan arriaundi txontxorra edo. Horra azaldu dela Kristo ondorengo lehenengo mendeko altare bat. Eta bertan larrae edo baskoiak gurtzen zuten jainkosa bat edo divinitate bat bezala jartzen do albistek idatzita azaltzen dela. Kristo ondorengo lehenengo menden. Orduan, zona hundi hartu do leku honek azken alin. Ikustazo bailara. Txontxorro renatzen dago, Irurtzun. Hor, 15 autobide ikusten duzu, justu honen atzetik dijo. Bai? Zuaitu honen atzetik eta urrengoan aurretik, orduan, hortxe digo, 15. Hentxe. Azken aldin, ez daundin da. Sakana da, hemen eskubin aralar dau, eta horre handiako mendilerroa, Gaztelu eta Txurregikin. Vale. Azken aldin, zona handi hartu eta horregatik da ezagune, bale? Eta gaur horrexi gora joko, bale? Zagutuko izet, etortzegonea hortxe. Elizan aparkatu, eta pistatxo bat ateatzen da. Hemendik, gora ingo da. Ega. Hemen gatozela lehenengo langatxo hau, bai? Igaroko deu. Harrita da hon pasabideotatio, ganaduntzako. Vale. Eta hemen gora jarretxiko. Ega ba. Hemen hasieran desenteko aldapa dau. Vale? Habitu eta zeitxun aldapea dau. Baina, pista hausiak goraka jarretxu behar du, bai? Baina begira ustazua ze pista daren. Ze politian. Zatruztegi aite, Gaztelu, Txurregi, Trinitatea, han puntxatxoa Artxueta, San Mirgo Antenak, Madalenaitz, sakana guztia. Vale. Anatzekoaik, zidu identifikata. Gu hementxe pista hontan, gora jarretxiko da. Venga, gozen. Hemen gatozela bidean, momentu baten bideo ja utziken du, bale? Hemen ikusi zazua, nola daun bidezka txiki hau. Hemen ito edo tumulo, arri tumulo batekin. Bideo isi hartuko du, bai? Hemen isi sartuko beha, eta hemen jarretxiko du. Bai, lapatxoa dau, baina tira. Beti izan dena. Zailtzen danen, pausoa lasaitu, eta tipitapa jarraitu, bai? Venga, guazen gora. Hemen gora gatozela, bide gurutzei hartuta 1 metrota, lehenengo bide gurutzetxoa dago, bai? Hemen bat ezkarra erihon bat, eta eskubikoa. Eskubitu goti jarraituko du, bale? Hau ez, hemen di, bai? Venga, hau ze zaituko da.
Hementxe bidegurutik pasa eta iturritxoa dago, bale? Eta hemen gora jarraitzen da. Bale, desienteko aldapa dago hemen, bai? Orduan, lasai hartu eta itxobe eta betebe, bale? Geatu barbatzue geatu, arnaz hartu eta lasai. Hai, norko bidea ez da oso luzea, baina bai dala maldatxue, aldapatxue. Eta, bueno, pazientzikin hartu eta lasai, bale? Ega. Bueno, hemen txe ikusten duzu dezenteko aldapa dago, bai? Pagari harten guat. Fijau zaitezte aldapa dezentekoa daula, bai? Belaunekin nola biltzen zaten jendea, ba, ez dakit nola biliko zaten. Zati, nik izango nuke aldapa handie daula. Bueno, handie edo, bai, dezentekoa. Kriston lasaitasune dago, bai? Ben, ez da bil inor. Nita aizea besteik. Kusten ez bidea markauta daula, orduan. Dan arriskia gehiago dare, bidea kutsiz, orduan. Nahiz da xenda bezala, ez da un txuri eta berdea bezala edo markauta, xenda antzematen da. Eta segurenik, azken aldin edo mendik aurrea, jende gehiago hasiko da, hortaz, ibiltzen. Batazan hau berria batazalako eta horrela este. Vale, orduan ba, bueno, lasai hartu aldapo, vale? Estela, justu ibiltzen gehan, no, bete ingo beha zaitun eta gehiatu ingo beha, orduan ba, lasai, vale? Guk, aurrea. Ega. Bueno, hemen bidezkean gatozela, hemengo bidezkea txikiontan. Pista honekin topatzen gara, bai? Hemen beheti nunbaitetik datorren pista hau. Gora aztuko dugu eskubia, bai? Eta hemen jarraituko da, mendik gora bai, bale? Zakit, ez du ematen traktore edo lau bider lau kotxegin ibilitako leku edanik, orduan oso pista xamurra da. Vale? Baina aldi oro, momentu oro, aldapa gogoragoaz, ez daude eskantxu hemen. Orduan, hala, venga. Han kamera honekin ez egiten zemango da, baina han atze ikusten dana, ez dakit zardan, etxauri ingurue edo, ez dakit, ez dut ezautzen ingurune hau eta han Iruña ikusten da, kamera honi igual ez da preziatzen, baina gue etxauri aldea izango da, segurazki. Guain pista ondixea gontan gatoz, eta goix, eskubia ikusten da noi dena, han Iruña eta han etxauri aldea. Vale, bueno, guk pistan jarraituko dugu, esate izuen ten desbiderazio bat hartu hartu hor, vale? Venga, ba. Bueno, pista ontan txegatoz, bai? Bide hortatixa. Beira, ze bista zeun hemen, Hemengo txontxorrau, izen behar do, El Txumendi, Hemengo, El Txumendi. Atzeko gue, Ezkaba mendia, bale? Eta hemen besta bailaratxo bat dago, horko herrik esango izu zeinien. Zildotz, Untzu, Ollakarizketa, Beltzunze, Nabaz, hemen beran Larraioz gehatzen da, Zildotz, Orrio, Makirriain, Eusa, bueno, oie. Bai, oitxek. Ezkaba, ez daune, zoritxarrez ez daune edan mendiei. Hala, izta politiak emen diore. Baina, bueno, guk aurrera zeituko da mendi, bai? Ega, hala. Hemen gatozela, hortxe gauta ongea. Ben kontuz bide gurutzua da. Gora hartu behar dugu, bai? Horrea ez. Mendi gora. Ega.
bide batez ikusi zazue, ikuspegi garen, Iruñako bailara guztia, han kantera haiek eta han eta ginola gantzuan behituko eta bazken nien handi bakoitza ikusgarri, bueno, gora jarretiko dugu bai segurazki oitik guanji bizta hauek gango dira vale. Venga, mentxe, gora bueno, gertuatzen ari gaia gainea bai hortxe zanatzenekoa ben gatozen mila pixa bere jo eskubi kontan hartuko dugu bai ben xenda hau gorak hartuko da Harri handiko gune arkeologikoa venga, ben bixe gora jarretiko dugu bai bueno, eta hemen txegatoz bideo ontan txegatoz hemen San Gregorio bezala jartzen da. San Gregorio bat 341 metro. Apalatzen da, Arrien bide 340 metro. Eta behira ze ikuspegi ere. Kristona, ikusgarria eskala mendie ya, haitzen identifikatu Karraskaleko kanterak daula. Hau gero dek. Hor zea zedek. Etxauri eta herrizka horiek, han Olloko bailara, Olloko bailara, Aztelu, Txurregi, Trinitateko mendia, han Erga, Trinitateko ermitia eta Erga txontxorra, hor sakana, zuaitzone zapa hoitxik, baina ikusten ez du, sakana zuzen nola gatzen dan, hemen dibistea, zuzen, sakana. Hau baino zuzenagoik ez dago bideik. Egizan eta harritzeko hemen baskoiak eukitzea defentsako puntu ez, eta behira uzatu, bailara hoitana hemen ikusten zatu. Perfectamente. Eta ego handik irulegi ingurutio defendau barbalin bazuen, hemengo pasoa, eta azte. Eta okerrez banao, inguru hortan besta gaztelutxo bat zeon, hor barruko aranoi bigilatzeko. Hortaz, tonto bezien, baskoia hori. Bista dare, kristona, iruroikoa dauki hemen, ikusgarria. Izugarria, hori behintzea, sakana, inu minio bat ikusten da bizitza. Eta, bueno, hemen, gaur etorri gehan nontza da, gaur hone jartzen dodala hau, nola da hau,
San Esteban de Puzlapeña monastegi, bueno, izan are pixat berezi xamarra dauke, baina hemen iturrin bateo putxun baten bilatu due zean bat, altaren bateo larrae, bida, nintxe, uda ba ez da oso sakona ne putxun baten osobrare altare bat bilau dut, hau izango da putxu, larrae divinitate bat gurtzen zutena, edo jainkosa bat, edo larrae izeneko jainkosa bat gurtzen zutena. Eta sobrare, hementxe ezatu du, antzeman du, eta horrekin, Kristo ondorengo lehenengo menden, idatzitako omen da. Uste tokarrezano latinez da idatzita baina. Larrae jainkosa baskoia edo azaltzen da idatzita. Orduan, bueno, zerbait izan nahi horreke. Arriondiko gune arkeologikoa. Baimendu gabeko lur mugimenduri, ez tegolako egingo, ez tegun naita. Baina bai. Zigortaz hemendik aurre hau pixkat ezagunagoa iken hasiko da. Bai? Nik usten ez, garai baten garrantzia ikusten honez, zati, deixenteko monastegi da hau, usten ez, horra harrik eta horra zerbait izango zen, bagarritana eroita daula hor, eta hendik, ez dakit nola eraiki, edo ez du asmatu. Vale. Berritan da ara bat bezala, ara edo, aldare bat, ez? Aldare bat aurkitu dute. Larrae, divinitate edo jainkosa baskoia gurtzen. Dexente goitzea dago, ez dakit ondo entzungo dan mikrofonei lehena honegoen esponja aldatuta, honoko hile batzuk bezala itxatxe diot eta bai, hau da bale? Herri hori gana, ez dikit eta hautzen. Ultzamarro, ultzamar guruaktan, hemen jauzaratz da hori gizango, dior teknolagan bailaroi. Leku zoragan. Badakitzu nola dan. Hementu gaurre segita hor beste ermitia bat eta bada, baina hor denborat justizia maretorrenek da atxaldean zopata. Ez da bateak utziko. Baina zuegia badakizu hemen lagundetik nola igotzen dan leku gota, bai? Esan, hor besta leku batzuetik gira dikel hemen Osinaga eta menberan egatzen dienan Osinaga eta dietemen txerrindu nigo batikoa eta txerrindu elektriko baten azaldu hemen tap. Baina hala, badakizue bai, ni ja behizte torren ezen lekutik hortek, larun behaldea jetxiko nez. Venga. Ireiko latza da hemen. Hortxe duten txorra, hortxe ermitea, aktibili barrako leku, Baina bola izo nigo albertuko eta Antxe, larunbe, hortiz etorri gagu, bale? Hortun, hemen dibera jetxiko gara bain. Autobia hortxe garri izten. Irurtzun hortxe dago, eta hortixe pasatzen da, hortixe dijo, Iruña. Hala. Hala, gu behize hemen dixe, zipitapa, bueltan jetxiko gara bain. Venga. Ikusi dugu gaurko gara. Hortxe goran, 100 metroa dago, bertan. Arriondi. Egi izan bertan dago, Eta hau garai baten estrategikoki garrantzitsu izango zen, zati
ikusi dezu Sakanago bailara bete-beten ikusten dela. Baina bete-beten. Eta Iruñan atzeko bailarare oso garbi ikustea. Eta hemen paren besta gaztelu bat balin badao, eta horrekin bai esango Iruñako bailara eta ikusten balin badue, kontrolatzen balin bazuen, men bueltan asko kontrolatuko zuen. Zer lekutxo da, hemen hola, sakon uneak. Ez leku da, home. Presko. Beize bera bat etorri gan lekutik, bale? Gaurko bidea motza da, 2 kilometro eta erdi eskasi dauzke. Orduan, azkarretegoa. Ordu beten nahi atzuntzate gora arazoipe. Bagarrik aldapatxu edala hoi bai, Desente aldapa dago. Orduan, pazientzikin hartu eta lasai, itxobe hartu. Orduan ure zatu du. Bueno, pista hontan gatozela bera. Gogora gu hementxe atagea da, bai. Hau, jarri ingo dut, zati bat-ematek botata dauke. Eta pena da. Zati, edo aizek botado, edo animalin batek botado, edo zerbaitek botado. Vale, bideo ontatixe. Vale, etorri geha. Oire pentsatzen dut horra behera atako dala baina. Gu behintzet, bidezka ontatik ataga, bai? Eta bidezka hau, zaituko du behera biza. Eta zue izarri iruditzen zazue Irulegiko esku atazanene, baskoiak diela, ez diela Nafarron daun euskerakiko ez dakit nola esan, gorrotoa, ez dakit, gorrotoa danitze, ezin ikusi, edo ezin onartu, bertako tzat. Batzu bintzet bertako zerbait izango balitz bezala ez du hartzen. Eta, ez dakit, Euskaditik datorren zerbait izango balitz bezala hartzen du, edo. Eta, ez dakit, naturaltasunez hartu bartzanen bertakoa dan zerbait, ez? Nahi behintzet ala iruditzen zat. Ez deni politikan sartu nahi kontu gota, baina ez dakit, gure kultura, gure bizikerea, ez da iruditzen kanpotik ekarritako zerbait danik, baizik eta bertakoa dela iruditzen zat. Irulegiko eskudatea zanen, eta goindik gala esaten du, ez du esaten idatzita dauna euskeraz daunik, edo esaten du, nola esaten du, baskoieraz idatzita daula. Eta nik ez dakit zein dan baskoiera hoi? Baskoiera zuntza ez hautu zuzkoeko? Zerra, euskeran, aintzinako euskera, zahar bat, zakit? Zina aitortu, euskera, zakit, bertakoa da, Arangureneko bailara hortxe da. Zuzenen, 10 kilometro. Eta ez zakit. Gustako litzaiak, zarbait idatziko bazen de horro, eta iruditzen zazuen, baskoian kontu hau, Nafarro meintzez, zakit, euskerakiko daun ikuspegi hori da, ez dakit zerreitea bagentozte bezala, euskera kanpoko zerbait izango litzezela eta gu hemen ea konkistatzea gatozela. Ez dakit, triste eritzen zapixket. Arrotza bezala
Sentitzen gara batzutan Euskaldune gemena. Bertako gehan, Baina, bueno. Zingo du ba, Euskaldunen bizie. Hau xere bizitza tokau zen zaiuta. Eta, bueno, bauen pixanaga. Egin degun bidea deseiten guaz, bai? Desente aldapa dau, eta pixka da aurroko honetan da bi egin eta lokaz pixka da, kontu pixkatekin euki, ibili. Baina ikuste zuen, gaur egin deun bidea, ordu beten eitiko mukoa da bakarrik, patxaragin hartu bazua. Patxaragin hartu zatio, bueno, ibilitako balimazat eta sasoian balimazat, opa, hostia. Kontuz, txarrestaleko dat. Bai, lasai hartu, aldapea dago eta itxo be, bale? Baina distantziz oso gutxi da, 2 kilometro tardi olakoa, bale? Venga ba, mendixi gara. Euskera eta baskoiera eta horin gainen kontatzeko gauza eta aztu zait. Badare hor, saltxeatzen balin badezue interneten, YouTubeen eta Facebooken da badare hor, alde baterik badare anaipareak, Jon Goitia Blanco eta Javier Goitia Blanco. Zai, legeitiarrako zer dien. Eta horrek, teorema desberdini dauzke, Euskeran hitzekin, bata bestekin, saltxeatu zazue YouTube, mesez, ikusi zazue. Kuriosoa da, zezaten duen hitz askokin gu geok erderaz erdaldunekin hitzek pentsatzen deunak, Euskaldunek dila esaten do, askotan adibidez. Ez deula komplexu duki barguk, hitz asko Alsasua euskera dala, ez daula altsasu jarri barrik, Alsasua dala euskera. Edo men sakanan dau Villanueva, herri berri. Eta ez zarri ez Villanueva euskera eskuitze dala, eta zati deskribatzen do nola dan, nola ze justifikatu iken do, edo azizki bakoitze eta deskribatzen do orduan. Jon Goitia Blanco eta Javier Goitia Blanco. Bilatu itzazue YouTube. Eta berze editzen zaizkizuen, no? Eta bestalde, nik Facebooken ebaukete jarraitzen diot bati, da bizkaitar bat. Hau mungiatarra edo eta horreke oso teorema kurioso dauzke, euskerakiko. Da liburuetan dauzke. Jesus Zugazaga Rike, hoi da. Jesus Zugazaga Rike. Bilatu zazue, Facebooken eta liburu batzuk dauzke idatzita. Toponimia baska, la lengua vasca en la toponimia europea, edo. Olako bat. Bilatu zazue, ikusiko zue. Ze kuriosoa dan, hemen aldapea. Dauzke, Europako leku pilo bat eta mendi pilo baten izena euskeraz esplikauta. Baina holaxe garbi gaina. Latineti datozen, edo suposatzen den latineti datozela hitz asko arbitro. Arbitro euskaldune da. Esan da ez, erdaldune da, zari arbiter arbiterritz latineraz daun hitzeti datorrela. Zane esatu ez? Arbitro da aria puztuk eta banatzen zituna. Arbitarte. Arbitro. Zagit. Gauza kurioso dauzke baina, bueno, justitik atitxo behak esateo. Nien linguista bat edo estudioso bat, baina nik atatik duen hitzok euskera erabiliz esplika bindik jatorri. Zati, erderaz onartu die latineri datozela.
baina unartzen malima deu, euskerak latina baino 10.000 urte gehiago dauzkela, zegatik ez da alderantzik, zegatik ez ditu latina hartu euskeratik. Eta bueno, eta justifikota dauzke bere era, bueno, nik ez ditu da, startu ez nahi linguista bat nire. Baina ez dakit kuriosoa da, orduan bi horiek, Jesus Zugazagarrike, eta gero Goitia Blankoa nahiek, Jon Goitia Blanco eta Javier Goitia Blanco. Bueno, ez dakit, kurioso die, nahi ikuste jut arteka, egio gezurreo den, biziontan dana bezala, ikusi balorau eta norbea gata behar ditu bere ondorio, ba hoxe jenik, zati batzuk zuzen esan, ez horrek ez da bideik, bueno, zergatik ez. Galileo betzon esan teorema batu bat azitun da, bueno, ia jata lepo mozuzioaren, bueno, ez da komparablea baina. Bueno, eta txapa hauta dana, hala, bideo hontan, bera. Bueno, hemen gertatu zatena da, goiti berak onin detena izan da, poltsikon jetxi mobile, eta ikusten duzuen marra zuzen batein ditela, GPS seinalea galdu bezala indu hemen zuaiztarten. Orduan ba, bueno. Gora hemen digin balin bazue, berako bideare garbi dago, ez dago beharrik, baina, bueno, ez zertela bentxete nahaztu marra zuzen hori, bale? Baina eskun hartu dut, seinale hobeto hartzeko baino. Lasai, bale? Iotako bidetik jetxi, ez dago galbideik ikusten duzu, bidezka hau. Así que, hala. Bueno, eta hemen txeia, zuaitartetik atea bai? Hemen ja hortxe beran sartzen gea, hasieran hartu deun pista hori, Elizatik hor hartu deun pista. Hortxe, Gaztelu eta Txurregi, eta hortik jarraitzen badezu ezkerretio, hor badau goiniko bailara zola, hor dau artetako iturri edo ure jaiotzen da hor. Iruñako bailarak hortik hartzen da ure. Artetako jaioleku edo ur iturria. Esan dezan dela Urbasat handiako ure. Zati, Urbasat handiak gertzen zailena da, sakan aldetik harria dauke, orduan ure ez da alde ontateatzen, baizik eta ezkerralde botatzeo. Esan dezan Lizarra aldea eta aldamenetan Iruña aldea ta. Orduan, artetako iturburua edo pute mazatea oso leku politxe da. Nahi batzu egun, gomendatzea izan. Edo umekin, edo eta tematea zeoke bai. Lasai. Ura asko iten donen ikusgarri da gaina. Ebi asko aidonen da, ikustekota. Bueno, tamen ez, hasieran hartu duen bidezka, behitzen menga, bale? Orduan, pista hojetxi beraino, eta kitxo. Bueno, eta gaurko ibilbidea mentxe bukoko dugu, Hemen izabitu geha, kotxea mentxe utzi dugu. Larunbe herriko goiko parten da beliza hau, eta hemen izabitu geha. Pista hau horti izabitzen da. Erdi hortxe da beran, orduan hau gora xago gaten da. Bueno, nire motxa, justu hor gaineko txontxorro eta jumar da, orduan gehioko gogokin gehiatu nahiz, sentsazio gazigozokin edo zakin nola esan. Baina, bueno, atxalde baten eiteko, buelta eskar bat, Vale? Eta, hoxe, beste gabe, hau esan San Vicente Eliza edala, hau hilarria, esan dizut, larun berri edala, eta, beste ipe, ikusi gezuena gustoko zuelako, hola xetarteka gauzak igotzen gungun, zuek guztokoa balima zue, ikusi eta behatzea izapaldu, hola, me gusta esan izuen aurreko nezea ez dago dan,
Hala gehiago banatzen die, jende gehiago banatzen dizkio, YouTubeko algoritmok. Euskeraz nola da, ba, bueno, danon arten alekizkio egiten bade esfortu txikioi, ba. Obviamente, Arriondi, San Gregorio, 2,5. Antxe, hortxe da baina, bale? Ordu, honekin txeia, agurtu ingonez, bale? Venga, urrengo bat arte. Agur. Eta beida, erritik atatzean ijola, beida herriko frontoia. Ze polite. Larre jainkosana. Ikusgarria, Zoragarria. Herri oso polite dau, egizan. Oso herri polite. Hala, venga. Gustoko zitzazuelakon. Venga, agur.